Marta Montejo naiz, lehen mailako arretako pediatra eta Arrontegiko osasun zentroan egiten dut lan, Barakaldo Sestao SI-an. Zer da bronkiolitisa? Ze sintoma ditu? Nola kutsatzen da? Prebentzio neurriak. Bronkiolitisa zer den azalduko dizuet eta batez ere zein diren prebentzio neurri garrantzitsuenak. Bronkiolitisa 2 urte baino gutxiagoko haurrek izaten duten arnas infekzio bat da. Infekzio horrek bronkioen azken atalari eragiten dio, bronkioloei. Hainbat motatako virusek sor dezakete. Halere, arnas virus sintzitialak eragiten dute kasu gehienak. Virus horrek urte osoan zirkulatzen du, baina bereziki urritik martxora. Horregatik, bronkiolitis kasuak urte osoan ikusten ditugun arren, gehienak udazkenean eta neguan gertatzen dira. Epidemiak izaten dira. Txikienen epidemia da. Bronkiolitisak hasieran edozein katarroaren sintoma berak ditu. Mukiak, eztula, baita sukarra ere. 2 edo 4 egunen ostean, bronkioloak kaltetzen dituenean, aurrari batzuetan arnastea kostatzen zaiola nabaritu dezakegu. Azkarrago arnasten duela, saiaitze zurrak nabarmentzen zaizkiola, arnastean abdomena mugitzen duela ikusiko dugu, eta batzuetan aurraren bularrean txistu hotsak entzun ditzakegu. Aurrak jateko zailtasunak ditu, nekatu egiten da, eta hartualdiak laburragoak eta banatuagoak egiten dituela ikusiko dugu. Sindoma horiek aste bat edo 2 irauten dute, baina eztulak batzuetan luzaroago irauten du, 4 aste ere iraun dezake. Esan dudan bezala, infekzio bat da, eta beraz kutsatu egiten da. Kutsatuta dagoen aur edo heldu baten jariakinen edo mukien bidez kutsa daiteke edo eskuen bidez esaterako. Eztularen, doministikuen, eskuen eta objektuen bidez kutsa daiteke. Virusak gorputzetik kanpo 7 ordu iraun baitezake. Haur zarragoek eta helduok ere arnas virus sintizialak eragindako infekzioak izan ditzakegule jakitea oso garrantzitsua da, eta katarro hori arina eta sintoma gutxikoa izan daitekeen arren, haurrak kutsatu eta bronkiolitisa eragin diezaieke. Bronkiolitisa ez kutsatzeko neurrietako bat honako hau da. Urte osoan eta bereziki garai epidemikoan hotzeria duten haur zaharragoekin edo helduekin kontakturik ez izatea. Izan ere, hotzeria arina izan arren, virusaren infekzio foku izan daiteke eta aurrari bronkiolitisa eragin diezaioke. Prebentzio neurriri garrantzitsuenetariko bat eskuak garbitzea da. Eskuak arnas virus sintzitiala transmititzeko foku nagusia dira. Eztula edo doministiku egiten dugunean, mukiak kentzen ditugunean edo beste haur bati sudurra garbitzen diogunean, virusa gure eskuetara igarotzen da eta gure eskuetatik beste haur batengana, beste heldu batengana edo objektu batera, eta era horretan, virusa zabaldu eta kutsatzeko aukerak areagotzen ditugu. Horregatik, eskuak garbitzea ezinbestekoa da, baita batzuetan gel hidroalkolikoa erabiltzea ere. Horrez gain, aurrei eskuen higienea erakustea eta eztula egitean eskuak jarri ordez besaurrea edo ukondoa jarri behar dutela jakinaraztea oso garrantzitsua da. Horrela, virusa kantitate txikiagoan iritsiko da eskuetara. Haur bati bronkiolitisa diagnostikatzen zaionean, ez da urtzaindegira eraman behar. Gainerako haurrentzako kutsadura foku izan daitekeelako. Azkenik, gogoan izan behar da tabakoa, haurren arnasbideen garapenean eragin handia duenez, erabat saihestu behar dela eta bronkiolitisaren kasuan sintomak izugarri okerragotu ditzakeela. Gogoratu, bronkiolitisa arnas infekzio bat da, eta 2 urte baino gutxiagoko aurrei eragiten die, bereziki neguan. Hasieran, katarroaren sintoma berak ditu, baina egun gutxira aurra arnasteko zailtasunak izaten hasten da, eta hartualdietan nekatu egin daiteke. Sudurreko mukien eta listuaren bidez kutsatzen den infekzio viral bat da. Ez kutsatzeko, eskuak garbitzea ezinbestekoa da. Horrez gain, tabakokea saihestea eta aurra urtzaindegira ez eramatea gomendatzen da.